Udal batzarrara, arrunta normala da, orduan betiko orduetan eta dena. Azten geha lehendabizi puntuakin, lehendabizi puntuan beti bezala azkeneko akta onartzea. Kasu honetan uztailaren 24koa. Erme PS zerbait zuzentzeko euken ez da, agurtzen ez da, orduan ontzat ematen dugu, eta bigarren puntuan dakagu alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri matea. Duzue, edo ze momentuan nahi behar zu azaldu edo galdetu zerbait, prest, bai. Hirugarren puntuan dakago tokeko gobernu batzarrak hartutako erabakin kontu ematea, berdina, azkeneko aktaz hemen daude, baina nahi bezu edo ze momentutan argitu zerbait edo galdetu zerbait, prest. Laugarren puntuan dakago horrekontuan likidazioari buruzko dekretoren berri ematea. Bere garaian, martxoan uste duzala onartu genuen la cuenta, el cierre del ejercicio eta dena. Eta dekretua azaldu genuen, onartu genuen, baina falta zan kontu ematea urrengo udal batzan. Pasa zaigu eta orduan ekartzen dugu orain betetzeko rekisito hori edo, orduan nik uste dena azalduta dago, baina ala ere nahi baizu zerbait ezan, hau da momentua, ez dakit, nahi baizu zerbait komentatu edo zerbait ezan puntu honeta, honi buruz, ez, euken, ez da, eskerrik asko orduan, bosgarren puntura goaz, bosgarren puntuan dakagu bakarrik kontu bat ematea ere, eta kasu honetan da, gizarte zerbitzuetako batzordeetan ari buruz. Kasu honetan aldatu dugu ordua, denok ados gaude, eta denok konziliazioari buruz eta dena, ez dago arazorik, orduan atzeratzen dugu ordua. Jarraituko da izaten hilabeteko bigarren asteazkena, baina ordua aldatzen da esan dut bezala, eta 9:30 izango da. Ezakit punto ni buruz zerbait, euken zerbait esateko punto ni buruz, ez da, suposatzen. Eta ja, pasatzen geha, seigarren puntura, seigarren puntuan dakagu, seigarren puntuan dakagu Urnetako udalerrian herritarren bizikidetza sustatzeko eta bermatzeko neurrien ordenantzaren behin-behineko onarpena. Haure, ekarri genuen, uste dut ekainean ekarri genuela, ekainean ekarri genuen, bertan bera utzi genuen ere lantzeko pizka gehiago, 2-3 hilabete pasa dira eta orduan ekartzen dugu berriz. Hala ere gaur onartuko dugu, baina jende horren egongo da beste hilabete bat. Orduan nahi badu norbait edo nahi bezu zerbait ezan honenari buruz, epe hori egongo da esateko edo azaltzeko. Nik uste utarri dagoela, baina ala ere, Hermen, nahi bezu zerbait ezan puntu honen buruz, honi buruz. Sí, informar que, aunque viene dictaminado de la Comisión de Organización, de Organización, es un tema que se ha tratado en la Comisión de Paz y Convivencia y lo hemos llevado desde ahí. Por lo tanto, me gustaría hacer una pequeña presentación sobre esta ordenanza. Y es que, dentro del plan de legislatura 2023-2027, en el apartado ¿qué tipo de Urnieta queremos para el futuro?, viene recogido, y así es nuestra voluntad, que queremos un pueblo bonito a nivel urbanístico, atractivo, accesible y amable. En otro apartado hace referencia a la sana convivencia, desde la tolerancia, la solidaridad, la libertad e igualdad. Dicho esto, paso a leer el preámbulo de esta ordenanza que creemos explica claramente el fundamento de la ordenanza de medidas para fomentar y garantizar la convivencia en el municipio de Urnieta. Y dice así: es obligación de toda la ciudadanía actuar cívicamente en el uso de los bienes e instalaciones que integran los espacios públicos en el municipio de Urnieta. No obstante, existen en nuestro municipio actitudes irresponsables por parte de ciudadanos, ciudadanas y colectivos minoritarios que se manifiestan en el mobiliario urbano, en fuentes, farolas, parques, jardines, en las señales de tráfico, en las instalaciones municipales y en otros bienes de públicos y privados que suponen unos gastos de reparación cada vez más importantes que distraen la dedicación de recursos municipales a otras finalidades y que al tener que ser afrontados por el ayuntamiento se sufragan en realidad
por toda la ciudadanía. Igualmente, y por lo que se refiere al estado de conservación de la vía pública y dada la entrada en vigor, un poquito de silencio, por favor. Y dada la entrada en vigor de la Ley 57/2003 de 16 de diciembre de medidas para la modernización del Gobierno local, es conveniente garantizar el buen uso de los espacios públicos adoptando el régimen sancionador y disciplinario. No cabe duda que estamos ante un fenómeno que trasciende del ámbito de la Administración municipal, pero al ser el pueblo el que soporta sus consecuencias degradantes, el Ayuntamiento no puede permanecer ajeno a esta problemática y, en el marco de su competencia, debe combatirla con los medios que el ordenamiento jurídico arbitra. Constituye decisión de este Ayuntamiento procurar que disminuyan y sean eliminados los actos vandálicos que se producen en este municipio, y a tal fin es necesario disponer de un texto normativo que, a la vez que defina las conductas antisociales que degradan el municipio y deterioran la calidad de vida, tipifique las infracciones y sanciones correspondientes. Esta ordenanza, manifestación de la potestad normativa y de autoorganización de la Administración municipal, no pretende ser la solución a la compleja problemática que constituye tales comportamientos, sino una respuesta a la preocupación ciudadana ante este fenómeno, así como un instrumento de disuasión para las y los ciudadanos o grupos infractores y un llamamiento a la responsabilidad y al ejercicio del civismo, incluso para aquellas y aquellos a quienes está atribuida su representación. Ello, por supuesto, sin perjuicio de las competencias de otras administraciones públicas y de la exigible colaboración con la Administración de Justicia. Por todo ello, en cumplimiento del artículo 25 de la Ley 7/1985, de 2 de abril, de base de régimen local, y del artículo 17 de la Ley 2/2016, de 7 de abril, de instituciones locales de Euskadi, en materia de ordenación y gestión de las relaciones de convivencia en el espacio público, de conservación y tutela de los bienes públicos, de protección de la seguridad de lugares públicos, de policía urbanística y de protección del medio ambiente, y a fin de garantizar la correcta instalación y conservación de los espacios y zonas públicas y de las instalaciones y elementos de mobiliario que garantizan el servicio y uso público, es por lo que se ha elaborado la presente ordenanza. Por último, a través de la Concejalía de Paz y Convivencia, queremos hacer un llamamiento a la concienciación y a la colaboración de la ciudadanía para que estos actos vandálicos, incívicos e impropios de una sociedad moderna no vuelvan a repetirse. Y ese es el fundamento que entendemos que es esta ordenanza. Nada más. Eskerrik asko, Arme. Euken, punto buruz, zerbait esateko. Bai, guk hemen esan beharra daukagu puntuz azterketa eta egin ondoren hausnarketa orokor bat egin degula, ez? Eta gure iritziz hemen adierazpen askatasuna mugatze aldera doazen puntuak ikusten ditugu, eta naiz puntu batzuk adostasun batean euki, beste batzuekin ez gaude ados, eta horregatikan aurka ez geha jungo, baino abstenitu egingo geha. Eskerrik asko, Euken. Agurtzane? Bai, gu araudiarekin ados gaude, hartzen dugu begi honez, eta, bere garaian gu ekarpen batzuk eta egin genituen, txertatu egin dira batzuk, lanketan ere ibili ginen, eta, jende aurrean eukitzeak, begi honez ikusten dugu, zer hartara, ekarpen gehiago baldin badaude, denen artean, beraztuko dugu araudi hau, ez? Orduan, guraldeko bozka izango da bai. Eskerrik asko, Agurtzane. Hermes, zerbait gehitzeko? Sí, al hilo de lo que ha dicho ahora Agurtzane, es verdad, se me había pasado, aunque como tengo el segundo turno, tengo oportunidad de hacerlo, es agradecer a todos y a todas las que han participado en esta ordenanza, ¿no? Fundamentalmente, y creo que el que más participó fue el responsable de la Policía Municipal,
Lo cual lo tuvimos muy en cuenta porque creemos que son los que al fin y al cabo tienen que velar porque esta ordenanza se cumpla, y fue de los que más aportaron. Es verdad que también el Partido Nacionalista Vasco, EAJ, también hizo sus aportaciones, y nosotros como grupo también hicimos nuestras aportaciones. Y luego agradecer también a la secretaria, bueno, pues que le diera el valor jurídico que en principio tenía algún error, ¿no? Y eso, no ha sido posible recibir las aportaciones. Sí que se ha comentado alguna vez que os parecía bien, que os parecía mal, pero entendemos que esperábamos por lo menos esas aportaciones y, bueno, se hubieran podido estudiar o no estudiar. No obstante, discrepo completamente en que esto no se trata, o por lo menos no ha sido la intención ni la voluntad de este grupo el que se coarte la libertad de expresión, ¿no? Faltaría más. No lo creemos así, pero bueno, es interpretable, Y nada más, agradecerlos a todos y a todas los que han participado, que creo que es de justicia. Eskerrik asko. Bai, bueno, guk gure aportazioak egite aldera, egia da zuzenean aportazioak ez ditugula eman, baino bai puntualizatu ditugula bertan zeuden puntu batzuk aurkeztu zen momentuan. Urtarrilean mahai gainean jarri zen bezala, aldaketak egon dira, azkeneko aldaketak maiatza ekaina bitartean egin zien, guk orduan jaso genitun, eta berriro diot, puntuz aztertu ondoren, ze hau plentziatik aldaketa batzukin datorren ordenantza bat izanik, polizia municipalakin hitz egin ondoren eta beraien aportazioak mahai gainean jarri ondoren, guk esan duan bezala, hausnarketa orokor bat egin dugu. Puntuak aldatzen hastera, gehiegizkoa iruditzen zitzaigun bezala, beste puntu batzuk kendu egingo genituzke. Eta hemen, lehen esan dudan bezala, adierazpen askatasuna mugatzen da, edo murrizten da. Eta badirudi helburua zigorra eta isunak jartzea dela. Eskerrik asko duken. Agurtzare, zerbait gehitzeko. Bueno, nik uste dut ikuspuntak nahiko argia daude, bakoitza daka bere opinioa edo iritsia. Orduan, argi dago. Nik gonbidatzen dizuet bai tarte honetan, hilabete honetan, igual azaltzeko zentzu dira puntuak entuko dizuela eta bar, eta igual lanketa hori ez deguna egin orain arte, orain egin dezakegu, ezta. Orduan, nahi gainean jarraitzen du gaia, hilabete honetan ikusiko du gobernola aurreratzen dugu, eta, saietuko iristea ordenantza batin, con el mayor consenso posible, ezta. Nik uste dut argi daude posturak, orduan, idoiaz basezo inporta irakurtzen badezu irabakia. Osoko bilkurari proposatzen zaio ardezala ondorengo erabakiak. Lehenengoa, hasierako onarpen ematea Urnietako udalerrian herritarren bizikidetza sustatu eta bermatzeko neurriak adotzen dituen ordenantzari. Bigarrena, iragarkiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita, espedientea jendaurreko informazioaldioan jartzea 30 lanegunez. Interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak deritzon erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Eta hirugarrena, jendaurreko informazioaldia igaro ondoren ez balitza aurkeztu erreklamaziorik edo harrik, behin betiko onartutzat joko da aipatutako araudiaren aldaketa erabaki berririk hartzeko beharrik gabe. Hori da bozkatzen duguna, aldeko bozkak, kontra, abstentzioak, eskerrik asko. Zazpigarren eta 8. puntuan dakagu puntu antzekoa, orduan emango diotitza idazkariari azaltzeko pixka bat gaia, eta gero ondo eritzen bazauzu irekitzen dugu ronda bat edo bi, segun nahiago dezue, eta
hitz egiten dugu, bale? Ez basaizu inporta idoia, azaldu zen den gaia. Bueno, oiki, administrazio publikoko langile guztien, bai funtzionario, bai laboral guztien ordainsarien igoerak estatuko aurrekontuen bidez egiten dira. Zer gertatzen da, aurten ere, estatuak aurrekonturik onartu ez duenez, dekretu bidez onartu egiten du. Eta dekretua etorri zaigu ekainean. Ekainean dekretu bat argitaratu zen estatuko aldizkari ofizialean, eta bertan aurrikusten zen bai administrazio publikoko langile guztien, bai funtzionario, bai laboral eta baita ere politikoentzat dedikazio esklusiba da partziala zeukaten politikoen ordainsarien igoera. Aurrikusten da, 2% igoera aurrikusten da. Eta gainera urtarrilaren bateko atzera eraginkortasunarekin. Orduan hori da zehazki momentu honetan ekartzen duguna. Ordainsarien igoera, 2% igoera, 2008ko urtarrilaren bateko atzera eraginkortasunarekin. Honen ordainketa, behin onartu ezkero, urrengo nominan egikaritu egingo da. Eskerrik asko dira. Orduan, 7. puntua izango da langileen ordainsariaren egoera, eta bigarrena, idoia esan duen bezala, korporazioaren ordainsaria eta esklusibo edo partzial, eta horretako dalen zerbitzuaren dauden ordunaria. Zazpigarren puntuan bai da, nik uste dut dena esan da dago, markatu mestilian du. Esan da dago, baina nahi bezue ronda bat irekitzen dugu eta zerbait esan, ez, euken ez da, hortzen ez da, orduan idoia ez baso inporta, irakurtzen duzu ditamina eta horre jarritzen dago. Osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo erabaki hauek arditzan. Lehenengoa, 2008ko urtarrilaren bateko atzeraginezko efektuarekin, Urnietako udalaren zerbitzura ari den karrerako funtzionario eta bitarteko funtzionarioi bererezko osagarriaren 2% igoera onartzea, 2023ko abenduaren 31ean indarrean zauden kopuruekiko. Bigarrena, 2008ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuekin, Urnietako udalen zerbitzura ari diren behin-behineko langilein ordainsarien 2% igoera onartzea, 2023ko abenduaren 31ean indarrean zauden kopuruekiko. Hirugarrena, 2008ko urtarrilaren bateko atzera eraginezko efektuarekin, Urnietako udalaren zerbitzura ari den lan kontratudun langileen berariazko osagarriaren 2% igoera onartzea, 2023ko abenduaren 31ean indarrean zauden kopuruekiko. Eta laugarrena, hartutako ebazpena Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Hori da bozkatzen duguna. Aldeko bozka? Hau batez, eskerrik asko. Jarraiten dugu 8. puntuan edo zerbait esan, 8. puntuan ari buruz, ez, duken, ez da, orduan idoia, jarraitzen dugu rengo puntuak. Osoko bilkurari proposatzen zaio ondorengo erabakiak arditzan. Lehenengoa, 2008ko urtarrilaren bateko atzeraginezko efektuarekin Urnietako udalen zerbitzura arduraldi esklusiboa edo partziala duten korporazioko ikuidei 2% igoera onartzea 2023ko abenduaren 31ean indarrean zauden kopuruekiko. Eta bigarrena hartutako ebazpena Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Aldeko bozka? Hau batez, eskerrik asko. 9. puntuan dakago galderak eskariak, Erme PS zerbait daka, ez, euken zerbait esateko puntu honetan. Bai, hemen herrian, beste herri askotan bezala, etxe bizitza arazo handi bat gertatzen ari da eta batipat herriko gazteentzako. Bai, bere garaian gune tentsionatua deklaratzea, deklaratzeko azterketa bat egitea esan genuen bezala, azterketa hori atzeratzen ari dela iruditzen zaigu eta arazoak oraindik harago juten nahi dira.
geroz eta herritar gazte gehiago herritikan alde egitera behartuak daude. Hemengo etxebizitzako tasak igotzen ari dialako, eta geroz eta zailagoa da gazteentzako etxebizitza bat bertan erostea. Kontuan izanik Donostialdetik ere geroz eta jende gehiago etortzen zaigula. Kontuan izanik orain 187 bat etxebizitza egingo diala Babilonian VPO-koak, baino nun denek daukaten eskubidea etxebizitza horietarako, ez urnietarrek bakarrik. Hemen uste dut arazoa muinetik hartu behar dala, eta gazteei nolabaite herriko etxeak herriko lursailetan egiteko bide bat egin beharko genuke. Ze geroz eta zailagoa da bertan bai etxe bizitza erostea eta bai alkiler batean egotea. Baina proposamena edo galdera zein den? Proposamena eta galdera, dia azkenean hau, gune tentsionatua lehenbailen deklaratu beharko genukela, geroz eta arazo gehiago daudelako. Beraz, alditeun bide edo gehienak jartzea bide horretan. Zenbat etxe huts dauzkagun jakitea ere oso garrantzitsua da, ze azkenean etxe huts horiek nolabaite bete beharrak ditugu ze behar bat dagolako. Eta alkiler sozial baten bidean edo etxe bizitza merketzearen bidean udalak hartu beharko lukela erabaki bat bertakoentzako etxe bizitzak egiteko lursailen bat edo edukitzea. Bueno, jakingo duzuen, badakizue, oraintxe bertan onartu dugula puntu hori. Orain dela 10 minutu toki gobernu batzarran onartu dugu kreditu aldaketa kontratatzeko txosten hori, proiektu edo txosten hori gune tensionatuarena. Orduan gure asmoa izango zen lehenbailen martxan jartzea eta eman los pasos que tengamos que dar, izandatzeko urneta gune tensionatu bezala. Lehenbailen saiatuko dugu martxa jartzen, eta hori emango ditugu pasuak. Esan eta gero, gogoratzeko asteburu honetan herriko jaiak dira, asteburu honetan etorrongoan, Samiletako jaiak eta Errosarioko Maha Birjinaren jaiak, eta nire partetik bai gonbidatzea gutunez bidez egin dezuet, baina hala ere gustatuko litzaidake hemen esatea ere, udalbatza, herritar guztiak eta hornetara hurbildu nahi duten pertsona guztiak gonbidatu nahi nituzke jai alaiez gozatzea, besterikiko errespetuan eta tolerantzian. Eta, hemendikan, saiatzea hori, edukitzea jai zoriontsu batzuk eta deno gozatzea jai hauetan, ez da, nire partetik hori izan dena. Eskerrik asko denoi eta honaketik bukatzen dugu gaurko udalbatza.